Astamari honek beti estorbo egin behar du. Atención, atención! Listo dago, txiribiton! Bai, dendenak? Seguru? Ia izuep, mutil guztiek altxa dezatela besoa. Ia ba, hor goikoek ere bai, oixe? Tamen txelo kartuta daudenak bai, ondo, Ederki, eta orain, argi dago mutiko guztiak etorri zaretela. Ia ba neskek, jaso besoa denek? Jaso denek? Horkok ere bai, Oso ondo, ederki lagunok, argi dago, neskamutil guztiak etorri zaretela, ez da inor falta, oso ondo. Gezurra! Bi falta gara! Ene? Bi falta dira? Ba, etorri gure artera, ez izan lotxatiak? Piura, haizu, argi dago ez daukazula lotxaik, Zuek ere ez! Embusteroak! Sentsibilitate gabeko orangutanak! Denok etorri gara! Eta garrantzitsuena ahaztu! Hene! Barkatu, neska? Josefina txulu fria! Garainengo neska! Fria! Ba, barkatu mesedez Josefina, zu azteagatik, bai? Ni aztea! Pekata minuta! Gauza askoz ere okerrago egin duzu! Zer, barainengo alkatea zu? Ze alkate eta ze alikate! Ni munduko personarik zoragarrien azari naiz! Seme zintzoa, euskaldun jatorra, langile finak, ikasle azkarra! Eta gainera, mutiko guapu eta seksia! Eta nor da ba, Brad Pitt? Ez jauna! Brad ez! Pitt! Pepillo! Ea denok nirekin! Pepillo! Aizue, proposamen fina egin du Josefinak, ez da? Zuek ere nahi alduzue Pepillo gure artean egotea? Bai, nahi duzue honea etortzea, ointxe bertan? Bai! Voila! Hor konpon! Haupa Pepillo! Honena da! Eta killo! Etorri honera, Pepillo! Mirri, hau ez du kaskante eta hau ez du murtxante.
Nafarroan gaude, ezta? Ba horixe, gola, zaila eta falla! Mirri gaizki abil, zaila Bizkaian dago, eta herri hau ez da tafalla. Ez? Ez! Hau ez da tafalla? Ez! Ixo. Abolio. Zerri da. Bale, babarruñale. Basakia zerri den hau. Lizarra! Esan du potolontzionek. Paparra! Piperra! Puskarra! Butifarra! Ara, mirri, entzunzak, behingo zentzungo alduk herriaren ahotsa, meserez, esaio zuen mirriri, nola izena duen herri honek. Ea berriro! Barainain, herri apain, argi eta garbi entzun diatora. Bazuan ba ordua. Ze martxa honetan mirri, Euskal Herriko hiriburuak ere aztu egingo zaizkik. Ederki ezautzen ditianik, Euskal Herriko hiriburu eta topo moñoño guztiak, Amoroto, Gaintxuizketa, Paris, Katmandu, eta Tururu. Ara, mirri, desastre hutsa aiz. Beraz, ire inteligentzia, ire memoria freskatu beharra zego. Txiribiton. Bi eta rau. Eta orain, mirri, barrebusa arrankatu, eta Euskal Herrian zehar, txango polit bat egingo dugu, mapa geografikoa ondo oroitzeko. Nafarroara joan gara, barrebusean, nola dauden nafar lagunak, aditzongi gara. Arabara heldu gara, barrebusean, txelan dirara batarrak, gustura gaude. Babarre busean, babarre busean, babarre busean, batetik bestera Euskal Herrian. Gipuzkoara jatu gera, barrebusean, txermotuz gipuzkoarrak, osondo gaude. Lapurdirat heldu gare, barrebusean, nola dira laportarrak, arruntongi gare. Babarre busean, babarre busean, babarre busean, batetik bestera Euskal Herrian. Bizkaira etorri gara, barrebusean, txelan dagoz bizkaitarrak, ederto gagoz, siberurak jinkia, barrebusean, nola dira siberutarrak, izigarri untxak. Babarre busean, babarre busean, babarre busean, batetik bestera Euskal Herrian. Pop, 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 pop,
Ideia, goxokiak. Goxokia bilatu. Goxokia. Goxokia? Goxokia? Ideia, pajarita. Ideia, antortxa. Ideia. Leioa. Ideia, eguzkia. Eguzkia ondia. Ideia, gozokia bilatu. Ideia, iriki. Pistola. Gozokia bilatu. Ideia, kilimak, kentzeko. Ai. Ideia, euria, aterkia. Gozokia bilatu. Ideia, mantala. Ideia, iriki. Gozokia bilatu. Ideia, akordeoia. Ideia. Bañera txikia. Bañera ondia. Ideia, gozokia bilatu. Ideia, iriki. Atea! Kuak, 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 kuak. Gozokia bilatu. Ideia. Festa, kopa. Gluk, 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 gluk. Ideia, farolilloa. Gozokia bilatu! Ideia, iriki. Bat, bi, hiru, lau. Ideia, gozokia bilatu, gozokia aurkitu! Begira, zer egin didan Mirri Junior zapaburu horrek. Nire txaketa dotore hau mela eginda utzi dit. Zer? Zuek ikusi alduzu ekaska jori? Bai, zer? Hemen dagoela? Nun dago? Bankuaren atzean? Bankuaren atzean. Maravillosoaren ordua. Hori da, Felipe deskantzatzen utzi dugu, lasai, eta guk zozketari ekingo diogu. Ja, Pepito panpoxoak hautagai guztiak kutxan sartuko ditu. Piskat, ernegatu gabe. Eta bakoitzak lehiakide bat aterako du hemendikan. Bueno, pilpilean dago garainain, Ia lehenengo lehiakidea, kolore gorria izango duna.
Irati Monreal! ¡Opa, Irati! ¡Hortziato! Bueno. ¡Animo, Irati! Ondo, hemen, hortzia dazuko leku, Arratsaldeon! Arratsaldeon. Zenbat urte dituzu, Irati? 8. Oso ondo. Aizu, zein da gehien gustatzen zaizun postrea? Izozkia. Izozkia? Ze ona, ze zaporetakoa? Txokolatezkoa. Bai, niri ere gehien gustatzen zaidana. Ederki ba, Irati bat zorte hon, eta momentuz txaloa beretzako. Primera! Eta oran, gure bigarren partaidea ezagutzeko ordua da. Hauxe bera, Maitane Askuntze! Arratsaldeon, Maitane! Arratsaldeon. Zer moduz zaude? Ongi. Ongi, nondik zatoz? Iruñetik. Iruñatik, eta gure bizikleta eramateko asmoz? Bai. Bai, oso ondo, primeran horrelako jendea behar dugu jarrera bikainez datorrena. Jarrera bikaina eta guapa, ederki ba, gu ederrak. entrenatzera goaz, eta segituan itzuliko gea. Gero arte Oso ondo, lagunok, gaio! guazen! Historio estrambotiko, kaotiko bat entzuna jalduzu, Dinamiko teknologikoa! Aitor, zuk ere bai? Ba, iso orduan, Mesedez? Hasi gaitezen, hasi behar den bezala. Eta orain, Txirri eta Txiribiton aktore frakatasatuen laguntzarekin, hasi egingo naiz. Basein behin, monstro potolo bat! Monstruoa, potoloa izateaz gainera, zerria galanta ere bazen. Horregatik bizi zen, bakarrik eta triste, oso triste. Egunen batean, Princesa Maria Jesus, zer moduz, agertu zen basoan. Eta bidean aurrera, ibilian, txapa, basoan, galdu egin zen Princesa Maria Jesus, zer moduz? Zer dela, eta horrela, ustekabean, basoan barrena, monstro potoloaren gaztelura iritsi zen. Princesa Inozoak? Inozoa ez, mirri, presiosoa. Princesa Maria Jesus, zer moduz, Inozoak, gazteluko batean, kas jo zuen. Baina inorretxean? Monstruo potoloak, gozo erantzun zio. Eta horrela, tontamentean, monstruo potoloa eta Princesa Maria Jesus, zer moduz, novio bihurtu ziren, ze polita. Eta Princesa Maria Jesus
maristateak, bere Andre Gaizko, bere gizon gaiari, musu erotiko pikantea eman zion. Amen. Hori ez, ni txiribitori musu ez da inolaz ere. Ez da pentsatu ere. Hori bakarri faltako ditzetek nik txiribitor nitxuzi horri musu matea. Ez, eta ez. Pelatxeri, insurgente, ipuinan kasgora jarri didaketa? Bazearra jo, urrengo batean ipuin hobeago asmatu eta kitxo. Eta gainera orain akabo ipuinak. Orain abesti poli bat abestuko dugu. Adibidez, lehenengo txo hori. Lehenengo txo hori, punta behatzori, beste guztien artean, txikerra dukori, tra-la-la-la-la, la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, la-la-la-la-la. Bigarren txo hori, punta behatzori, beste guztien artean, nagia dukori. Hirugarren hori, punta behatzori, beste guztien artean, luzea dukori. Hirugarren hori, punta behatzori, beste guztien artean, luzea dukori. Laugarren txo hori, punta behatzori, beste guztien artean, sendoa dukori. Laugarren txo hori, punta behatzori, beste guztien artean, sendoa dukori. Bosgarren txo hori, punta behatzori, beste guztien artean, lodia dukori. Bosgarren txo hori, punta behatzori, beste guztien artean, lodia dukori. Lehiakide. Kolore gorriarekin Irati Monreal dugu. 8 urte dauzka. Txoratuta dago, txokolatezko izozkiekin lehen esan digun bezala. Eskuminak bihali nahi dizkio bere txori. Fermin txori eta biharra dauzka bai, Nemo eta Dori. Zaizue saskibaloia asko gustatzen zaiola esan dit, beraz, susmoa daukat, ondo ibiliko dala punteriaz. Momentuz, txaloa beretzako! Primeran eta hemen finaleko bigarren partaidean, Eskafinonek Maitane askuntze du izena 7 urte ditu eta Iruñatik dator. Labaie herrian pasatzen ditu oporrak, korrik egite eta kuadroak margotzea ikaragarri gustoko du, Juli izeneko txakurtxo bat du, ea dena ondo esaten dudan, bai, dena ondo esaten dut euskera, ikaragarri gustatzen zaio, ikasgai bezala eskolan, eta bere aiz pasara agurtu nahi du, beraz, txalo azte zinau, bereza. Oso ondo eta orain gure Felipe besterik ez da falta, beraz, Felipe, ator. Ja, Felipe datorrez, pixkanaka bat dator, gure Felipe maitea. Erki, guk ere gure lekoak hartuko ditugu.
Irati, goxokin gorria zera. Bai, beraz, 12 goxoki gorri dituzu, banaka tximiniatikan sartzeko. Beraz, 1, 2, 3, animo! Venga, Irati! Perfecto! Ondiak iztea! Primeran! Hala, Irati! Indar gehiagik eman diozu! Ai! Lasai, bizoa zoaingoz! Ai! Animo, Irati, jabau! 3! Primeran! Lau! Oso ondo! Eskau punteria! Sartu azkenean! Zazpi! Jabau! Zortzi! Eta? Zortzi! Oso ongi! Irati, primera naiziztea, amabitik antzortzi Bueno. Eta orain, Maitane, zure txanda, goxokin urriaren txanda, 1, 2, 3, animo! Jabau! Tira, lasai, normala berrengoarekin. Animo, hauka Maitane, oain hartu diozu trukoa. Oixe, primera naizea. Jaba Maitane, animo, jabau? 3, primera! Oso ondo! Berotu deskontura! Jabau, Maitane! Lautua zizkau aixi, lasai hartu? Animo, oso ongi izteata! Zongi eta azkeneko aukera? Primeran! Ederki ba, lagunok lehiaketa bukatu da. Onda ditu gota beharreko goxoki guztiak eta puntuak eta horrelaxe geratu da. Iratik 8 sartu ditu eta Maitanek berriz 6. Beraz, gaurko irabazlea goxokin gorria dugu. Irati, oso ondo, txalo berentzako. Zorionak, Irati, jabapariak. Ara. Aizue, Maitanek ezin izan duen ez irabazi, baina badakizu hemen ez dugula inor eskutsik usten, MP3 reproduktore ikaragarria beramango du, eta zuen txalo aztezin jau. Oso ondo. Eta Iratik irakutsi duen punteria finaren gatik, etxera, bizikleta zoragarria eramango du txaloa beretzako, eta bide gorri baten bilagoa, gero arte lagunok aio. ze egin didan nire fotokopia triste horrek. Ipurdia mela egin da utzi dit. Ederki damutuko saio. Zuek ikusi aldu zuen. Handabil? Han? Ate hortatik joan da! Nondi joan da, nondi! Stop! Ulertu dut. Izan nahi duzue, banku horren ostean gordeta dagoela. Mirritxo!
txiribiton. Haze nolako energia. Mira, ze berria dizkide. Kantatu nahi dik. Eta kantuan nahi duelako horren beste xalaparta, zea bestigin nahi du ba. Argi zagok, birri. Argi dago ze kantu aukeratu duen txiribitonek. Toto, Pintotxo. Toto Pintotxo ez da txatxua, bai dela arruz despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Toto Pintotxo Bilbo aldera, zijoan bada trenean. Txartela eske etorri zaio trenetako inspektorea. Kapritxo hau xulatu nahi duzu, hor Pintotxo hartasiak. Toto Pintotxo ez da ez, deitu dute polizia. Toto Pintotxo ez da txatxua, bai dela arruz despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Bibote dun ertzain lodikote bat, etorri da instantean. Txapel gorriaz, resfestarako, xabitza Ferminetan. Ertzainak autoritate handiaz, atera dio karnetan. Nabona horri, musuparen bat, demozioa diota. Toto Pintotxo ez da txatxua, bai dela arruz despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. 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 Iaufa! Zenba daudenan goian, altxatu esku hoiek! Oi ba! Patxi, begira! Patxi! Horri, beste aldekoak! Anan, ikusi zenbat! Gainez! Patxi, nekarri zapi! Patxi, zapi hori! Baino, patxi, nekarri hori! Patxi, nekarri! Patxi, aurkitu den beste zapi bat. Kaixo arratsaldeon, zer moduz gaude? Ondo, gu ere bai, fresko, haizea ematen digu honek. Patxi, jolasteko baliote du honek? Bai ba! Nork irabazi du? Txapeldun! Itzela, zer gertatzen da? Patxi!
Bai, nor da artista? Potxin jauna. Zer gertatzen da? Baino berriro. Itxaron. Orain bai, orain honetan. Oso zaila baita hau. Txapeldun! Eskerrik asko. Baino Patxi! Patxi begira, aurkitu ditut beste bizapi. Patxi, etorri ona. Txora biatzen ari naiz Patxi. Fresko bai baino. Hau dau txora bioa. Eskerrik asko. Gero arte, aio. Aupa, kuadrilla! Historio postmoderno bat kontatuko dizuete, galaktikoa! Eta nere kontakizunak egiteko trebesiarekin eta zuen imaginazio fantastikoarekin kontatzen dudan guztia ikusi egingo duzue, ikusi! Behin batian, Chicago! Behin batian, Loyola! Ixa! Chicagon esan dute, Chicagon! Eta ez Loyolan, jopelas! Behin batian, Chicagon, basiren bi detektibe hausa. Bi detektibe esan dute bi eta ez hiru. Bai, baina txiribiton ofertan dator. 3x2, hiru biren prezioan, Gainera sekulako bultua egiten duen, ez? Ai, ama. Behin batian, Chicagon, basiren bi detektibe hausat, eta bulto susmagarri bat. Detektibe handiak oso ondo dominatzen zuen taldea. Kapitain prestua, presente. Eta, ni nauk kapitan pilotu, Iaixe da kapitaina? Orain ikusiko digago, sosketa. Isabela, Manuela, Catalina, Tente, Bulente, Tipi-Tipiton, Martin Zapaton, Kaskabela, Trompeta, Laukili... Belas! Merkealditago kapitaina! Ai, ama, ausarrera kaskarra. Charlie Txirriano sargentuak argi eta garbi aldarrikatu zuen. Zeinen ederra den Chicago gauean. Ze ederra den Chicago gauean. Fantasma.
justu orduan txe, Mirri Kolombo patrullero kaskarrak berehala erantzun zuen. Chicago, Chicago, gustora erango ditut, bitrago! Chicago, Chicago, Mirri Juniorrek gustora edango ditu bitrago! Salatari kontakatilu! Orduan txe, Txiribiton mankuso kapitain desastrosoak horrela erabaki zuen xorrot. Minimalista! Charlie Txirriano detektibea oso zorrotza zen, Guztiek beldurrik garagarria zioten, oso beldurgarria zen. Pelas, horrela astoleo jamaten duzu? Mirri Kolombo patrulleroa tipo ausarta zen, oso ausarta, ausartenetan, ausartena! Ai, ama! Mirri, orain polizia zara, bozinak zure aldekoak direla! Bala, egia, orain detektibea naiz, naiz gaizkidea! Senior! Orain polizia zorrotza naiz, Nahi dudan egin dezaket! Txiribiton mankusok laugarren lerroko kriminala atxilotu zuen. Txiribiton mankusok laugarren lerroko kriminala atxilotu zuen. Txiribiton mankusok laugarren lerroko kriminala atxilotu zuen. Entzun duzula? Eta orduan zerratik ez duzu atxilotu ba, Ez dagoelako laugarren lerroan? Egia da, Txiribiton, arrazoi duk. 6. zego gaizkilea. Eta Junior narratzaile kaskarra aiz. Horren ondorioz gure aktonesena zapuztua geratu da. Gu, go, az. Bai, jauna. Superdimisión. Ba. A fastidiarse. Bai, jauna. Ba. Ikusi duzue, matxinatu egin zaizkit. Bueno, baina tira. Alabaxan eta ez basan, xardadilak alabaxan, eta atera dabila, Chicagoko plazan! Iso, Chicagon esan dudala, Chicagon! Chicagon esan dudala, Chicagon! Hala! Ia, baraina, inaugurrezateko ordua heldu da! Purrizpenak pasatu dugu zuekin! Azte arratzalea pasatu dugu baraina! Aztetia, zoragarria, pikaia! Kalian gora, kalian bera, kalian gora, zerezena, kalian gora, kalian bera, kalian gora, zerezena. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, zerezena. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, zerezena. Ondo, zer moduz zabete, ondo? Bai, haizu ondo pasatu duzue? Nahi alduzue gurekin hemen gelditu? Bai?
Entzun duzu ez, Pepito? Bai, nagusi, perfectamente entzun dut, oraintxe bertan irrizedan, txalo zaparra da. Eskerrik asko, mil esker. Pepito, mesedez, baina behaiekin gelditzeko esan digut, Bai, batez ere niri entzun dut. Baina lagunok hori ezinezkoa da. Zergatik. Peliperen motorra martxan daudelako eta beste herrietako aurrek ere Super Pepitorekin gozatzeko eskubidea dutelako. Agur, Amaiur! Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Tamparrapatan, bihar Bilbora noa. Tamparrapatan, peseta bikotan. Tamparrapatan, bihar Bilbora noa. Tamparrapatan, peseta bikotan. Neska txarrekin ibiltzen zarazu. Maria Jesus, entzun xasu, mutil txarrekin ibiltzen xarasu. Aita datorre nian, ama datorre nian, etxetik kanpora bialiko zaitu. Aita datorre nian, ama datorre nian, etxetik kanpora bialiko zaitu. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulla, trulalai.